Urriana, hori egila alda, bilatu aldezu urreikan sekula etxian. Ez. Ez? Nik asuen lamar. Nik uste dut gogoakin geldizu bigarela, Bai. Horletaz, bai. Bueno, Egunen batean- esperantza ez da galdu bihar, ez? Esperantza ez da galdu bihar, hori hola da. Bere aitonak Ameriketatik hainbat urre ekarri zula eta iskutatu eta topatu ez, ezta? Bai, Zer halaxe gertatu da. zan, hor, zer gertatu zan? Itxuria ekarri zauen, urpila bat, eta ez dakit, deskonfiagoa ero zer, eta hartu zauen saldixa, Bai. eta dana ipini zauen saldixan, eta jun izan, 3 bat egun erortiziar. Urri hartu, iesi? Igezi eta gordetzen, ero baten jakingo daunun gordeko zauen. Eta bea bakarrikan sekin, eta ze inorri netzun Ino. gutuntxo bat idatzi edo zerbaitin. Ez dakiz, eske ni askotan pentsetan dut hau izango dela una historia, ero ez dakiz. Ez dut dela oso... Eta itxurie bere handriai amamai bez ez dotzela esan ezer. Eta zoritxarrez, que handik, denpora gutxitara hil izan. Ope. Infarto bat ero emuntzen eta hil izan. Orduen, jente danok, etxeko dana gelditzu ziren pentsetan. Nun ote dao, Nun ote da. gure urrea hori. Bai, bai. Bueno, aberatzak esatez, zaudeten lekuan, ze leku eharra. Nola intzun zure aitona urria Ameriketan? Hori kontau, berezia data. Berezia, ez da, arriskutsua. Arriskutsua gehiago, bai. Bueno, de pistolero, esaten dan moruen. Pistolerua zan. Eta Bai. kontatzea altzun behak zerbait horko gauzetaz edo etzun gauza eske hori oso gutxi entzunda daukagu etxian, Bai. Bai, nere, bueno, lehengusina bat, bigarlena ero laugarlena ero ez da, bera kontaun usten apurtxo bat gehiago. Oseati, aita, fanzana Ameriketara, karo, badakitzu, igual, antra gare gehiago kontetako gauza horleik. Eta, karo, nere aitita zaukan arleba bat. Eta nere arleba hori bergaran bizi izan. Eta bere alabia ero kontaun ustan. Karo, itxuria amandria bai konteta zauen horle gauzak, baina gure etxian nere aitita horle gauzak ezauen... Etzun esaten. Ez, eta esaten ba zauen, igual, ez da igu ez entzuteko, ero... Claro. 10 gauzak, hombre, egisa da pistolero ibiltzia hortiziak beste ala izango... Hola. Eta badakizue ze trikimaina intzitun, o zenbat intzitun, o nola ibiltze zan, edo... Ze kontatu zizun zuri zehazki? Oso apunteria oso ona zaukala. Bai, Joan zala Ameriketan, eta bastakit, baten bat... Garbitu zula. Baten Baten o baten baino gehiago, edo... Gehiago, nik uste dut... Nik uste dut izen zala hori. Ai, ama. Ez dakit ziur, azkenien zure buruan ipintzen dozu honi pelikulak de bakeros, ez? Eta zaten dozu, izango da por... Animeliko zan aitona, Esan, bakeruan bai. egiten, Bai, bai.